Ongi etorriak berriz sexuan haziezi saiotara. Eta pixket, saio hauen helburu ez, gaten dugula zenbait momentu diferentetan platora tortzen, pixket helburu ere dugu sexualitatean gai anitza nolabait pixket hurbiltzea eta horren inguruen solastea eta nolabait kamaran bertzalean o ez, pantailan bertzalean ere bai, ideien mugimenduak sortzen diren edo nolabait bertze perspektiba, bertze informazio, berri edo ez berri ez, hurbiltzea. Bai, hori da, ez? Batzuetan guk ematen ditugun hitzaldietan, tailerretan, ez? Esaten dugu batzuetan importantea dela galderak erantzutea baino ideiak astintzea, ez? Eta zentzu horretan ere guk saio hauekin nahi duguna ere hori da, ez? Ideiak astintzea eta etxean dauden, ez? Pertsonei ere nolabait ere hausnarketara hurbiltzea eta sexualitateak ekartzen dizkigun hainbat gai interesgarri, ez, jorratu ditugu batzuk eta jorratuko ditugunak ere, nolabait ere horren berri eman eta gogo bete hori, ez, egitea. Eta beti erten dugu, ez, nola izaki sexuatuak garen, gure sexualitatea sortzen garenetik hiltzen garen arte dagola, baina hau ez da berdin maten, ez pertsona guztietan, ez etapa guztietan, eta pixket gure ideia da, ez, etapa bakoitzan nolabait hurbiltzea, nola bizitzen alden, sexualitatea edo zer gauzak maten aldiren, ez, igual, ez bakarrik adine, ez, niri beti, eta ustut erran dugula saio hauetako batean, ez, sexualitateaz gustatzen zaitena da ezin duzula kuantifikatu, ezin dela zenbaki bat batu, ez? Ezin dugula eskematikoki erran zerbait, eta orduen hori niri honiz gustatzen zait. Orduen etapak pixket ere, bizitza etapa. Hori da. Bai, orduan igual hasi gaitezke, ez? Haurtzaroarekin, gaurkoan haurtzarari buruz hitz egingo dugu saio honetan, eta haurtzaro eta sexualitate, ez? Batzuetan guk ematen ditugun hitzaldietan eta tailerretan, ez? Batzuetan zer gertatzen da haurtzaroan, ez? Eta ematen du batzuetan galdera hau egiten duzunean, nolabait ere, haurtzaroan ez dagoela sexualitaterik, eta sexologo eta adituen, ez, gure ustez ere, uste dugu, esan duzun bezala, ez, jaietzen garenetik hiltzen garen arte, beraz, haurtzaroan ere badugu zer esateko, ez, eta haurtzaroan ere zenbat gauza, ez, gertatzen aldira, igual ez, heldu intensidade horrekin, ez? Baina bai adibideak eta gero igual aipatzen alditugu, ez? Momentu konkretu batzuk aipatu daitezke, ez? Eta, nolabait ere, ez? Haurtzaroan ere, ari garelako nolabait ere gure gaztaroan edo heldua garenean edo, ari gara zerbait ereiten, ezta? Eta ze importantea den ere haurtzaroan nolabait ere sexualitatearekin esperientzia positibo bat izatea, etorkizunerako baliagarriak izango zaizkigun tresnak eskuratu ahal izateko, ez? Bai, eta pixket igual dugun esperientziakin lehen hezkuntzan adibidez, ez? Egia da dela gai bat interesa honiz dutena, informazio diferentzia duguna, informazioa pasten zaigun ikuste bizitza guztion zehar, ez? Baina behar dugula informazio aitu dugun gauza hau edenak, kusi dugun gauza hau edenak, nolabait ordenatu, ez? Eta sexualitatean gaian, bizi dute arron, kuriositatetik ere, ez, haurtzaroan, bai ere, beldurra, lotxa, eta beldurra beraie baino gehiago, igual, beldurraz bizi dugu haurtzaroko sexualitatea eta aurren sexualitatea helduok, ez? Orduan, hau nintzen galetzen duzunean helduei berdin zait, edo referente desberdinak aurrekin mugitzen direnak, zetortzen zaizu burure, ez? Haurtzaro eta sexualitatea entzuten duzunean, eta unitzen da beldurre, edo ez jakintasuna, ez? Eta gero guk maten dugunean hitzaldiek ere bai erratute, baina ze urtetatik aintzin, ez? Hau da ere galdera bat ohikoa, baina kuriosoa ere bai, ez? Da pixket nola legitimatu edo ez, sexualitatean antzeko beharrak usten da, baina iduridu behar dela, pixket koskosago direnean, ez? Edo pixket... Eta gero zenba gauza hain interesgarri bat uzten guri kontatzeko. Bai, eta batez ere, orain aipatzen duzun honekin batzuetan, eta noiz, ez, itxaso, noiz hasten zaie sexualitateari buruz hitz egiten. Ez, garai batean igual 16 urterekin, ez, hor sofan eseri, etxeko sofan, eta nolabait ere 16 urteko hitzaldi hori eman behar zela, ez? Igual berandu da, ez badiegu, ez, 16 urtera arte
sexualitatea hitz egin, zer gertatu da, ez? Lehenengo 16 urte horietan, ez? Orduan nolabait ere, bai gurasoei ere mezu hori, bai gurasoei, bai beste helduei, zantzaileei, hezitzaileei, ez? Aurrekin dauden, egunerokoan dauden pertsonei nolabait ere edo helduei, nolabait ere mezu hori bidaltzen aldiegu, ez? Sexualitatea hitz egin behar dela txiki-txikiak direnetik, ez? Eta bai, aurrek, hain zuzen ere, nolabait ere badutelako kuriosidade hori, badutelako interes hori, agian divertigarria iruditzen zaien gai bat da, ze ez da, normalean ez dugu asko hitz egiten, sexuari buruz haiekin, ez? Eta orduan, ikusten dute, ze begirada jartzen ditugun, ze konplize begirada, eta batzuetan tabu izanik, batzuetan, divertigarria da hientzat, amatxiri galdetu diot, aitatxiri galdetu diot zerbait, eta ze aurpegia jarri duen, eta intuzen ere horrekin lotzen dute zerbait divertigarria, baina era berean ere zerbait maltzurra egiten ari diren laren seinal edo ere, edo iritzia izan dezakete, ez? Eta, bueno, zerbait divertigarriarekin lotzen dute, esango nuke, eta gero ere, nolabait ere ez, aurrek batzuetan inozentzia puntu batetik ere galdetzen dute. Orduan igual galdetzen dute, ama, aita, zer da follatzea? Igual ez dakite esan nahi bera zer den, baina entzun dute, ez? Hainbat gauza, edo hainbat hitz, eskolan, edo inguruan, komunikabideetan, sare sozialetan, edo bideoren bat ikusi dute, eta orduan galdetzen dute, ez? Baina batzuetan da inozentzia puntutik, ez? Eta, bueno, gero daude guk ibiltzen dugu tailerretan ere gurasoekin, ez? Bideo batzuk, eta, bueno, bada estena bat, aur batek galdetzen diola amai galdera bat, eta, bueno, ama momentu hortan hasten da, ez? Esplikazio zabal bat maten, saiatzen esplikatzen alik eta hobe, baina aurre dago bertze kontzeptu batean. Aurrak uste duena da, bueno, kontzeptu dela bertze zerbait, eta orduan, ez? Bueno, badaudela ere bai honen adibide pile. Egie da, haurtzaroan, referentetatik mugitzen garela, ez? Zeinen importantea den, hasten da identitate edo, hasten gara identitate sexuatua garatzen, eta egiten dugu gure referenteekin, aita ama edo hurbileko bertze referenteekin, ez? Eta nolabait, ja txikitatik uste dugu, ez, inozentzia hoi, baina, bueno, ere bai hartzen garela txiki garenean, ez? Biratza aurpegipatu duen, edo uste dut ez dagoela ongi. Zertaz, hasten garelako, referente hauen kontzeptu etiko horiek, ez, edo edukien moralitate hoi nolabait definitzen. Eta orduan hasten gara aurre garenean munduen ibiltzen, segun eta gure referente hauen kontzeptu etiko hauek. Eta zertako, haunitzetan aprobazioa izateko, ez? Hortan gara, arron, azkarrak, badakigu hau ez dela gustatzen, badakit hau egiten badut nire referenteak konten egonen direla, ez, edo gurasoa konten egongo direla, orduan dago beti, aprobazio horren beharra. Eta zer pasten da, etapa hontan, gorputzak adibidez, ez, du alderdi hedoniko instrumental bat, ez, kuriositatetik, da nire gorputza nola funtzionatzen du, ez, eta nolabait, maite dituzten pertsona hauen ezezkoak, baimenak eta, ez, debekuak, onartzen gaten dire, ez, edo sartzen gaten dire. Eta hor adibidez, genitalak daude, ez? Haurtzaroko etapa bat, gorputza esploratzen diren momentuan ere, genitalen esplorazioa dago, aurkikuntza, kuriositatea, baina hor hasten gara lehenengo ezetzak eta baietzak, ez, hartzen. Eta hor bapaten, ja, kutsua ez ukitu. Orden, badakizu dela zerbait, ez, hartzen duzuela, bale. Nola gaten garen ikasten ere, ez, gure sexualitatea, bueno, batez ere kanpotik, haurtzaroan gehiago da referente hurbiletatik, ez? Gero nera bezaroan ja da erekitzen zaigu pixketoi. Eta ez ukitu horrekin, ez, adibide horrekin oso ohikoa izan daitekela, ez, gure aurre, gure inguruan ditugun txikiek nolabait ere haien genitalak ukitzea, esploratzea, batzuetan ikustea besteena, bueno, ez, hori biltzen dira batzuetan, ez, eskoletan eta ez, batzuetan alarma pizten zaie, baina ez hitzailei, eta batzuetan igual alarma piztu behar delako, noski, baina batzuetan, esploraziotik ari dira, inozentziatik, ez, eta ukondoa begiratzen dutun bezala, edo dutela ez dakit, zauri bat, edo ebakuntza bat egin diotela norbaiti, edo eskaiola duen norbaitek, ez, ez, horre, nolabait ere, lilunaturik gelditzen dela horrekin, batzuetan genitalekin ere, ez dugulako ohiturarik, ez, genitalak ikusteko, orduan ez da, haine,
ez dakit, ez da hain argia, nolabait esateko, begiak bezala ikustea, ez? Eta batzuetan flipatzen dute, hola begia, eta ze formak, eta ze kolorea, ez? Balua eta zakilarekin ere berdin, eta horre esango nuke, esplorazio inozente horretatik doala, eta utzi behar zaiela, ez? Nolabait ere esplorazio hori egiten. Batzuetan igual, ez? Etxe batzuetan, biluzik egotea zerbait normala izan daiteke, ez? Aurrekin, ez dakit, ni bainatu naiteke, edo dutxatu naiteke, eta hor, gorputza normaltasunez, ez? Esan nahi dut, jokatzen baldin badugu modu, normal batean, ez dut esan nahi, orain mundu guztia dutxatu behar denik bere aurrekin, ez? Baina, ohitura baldin badute aurroiek haien gurasoen genitalak ikusteko, edo, ez? Ez dakit, normaltasun horretan bizi dira, baina beste batzuen kasuan igual ez dute normaltzat hartzen hori, orduan, deskubritzen dutenean haien alua, haien zakia, edo gelako, ez? Ikastolako beste hor baten, alua edo zakia horre ez da hain, igual ez dago hain normalizatua, eta orduan nola baitere harrigarriagoa da haientzat, ez? Atalak ikustea edo dena delakoa, ez? Orduan, horre ere egia da, ez? Esaten dudana, ez? Alarma pizten zaigu heldu hoi, baina heldu begiradatik ari garelako, ez? Eta haien nola baitere, haien neurrira jeisten baldin bagara, ikusiko dugu esploraziotik ari direla eta inozentzia puntu horrekin, ez? Eta honekin ere, ez, haunitzetan, hemen ez gara heldu zer inbar den eta zer ez den inbar ertera, ez? Baina, bai pixke bat nola funtzionatzen aldugun, edo aurre gareina nola funtzionatzen aldugun jakitera, ez? Edo behintzat, kuestionatzera, helduo kuestionatzera hau. Genitalak haunitzetan kostatzen zaigu izendatzea. Ez bakarrik ikustea, eukitzea edo esploratzea, ja izendatzea ere bai, ez? Eta are gehiago aluen kasuan. Bai, zertaz, azkenean zakiak bai direla genital esternoak edo direla bisibleago haunitzetan, ez? Edo, ikusi dugula igual, hurbilago izan dugula zentzu hortan, ez? Baina egia da aluen kasuen izendatzea kostatzen zaigula, ez? Berez, hau da mezu ere bai hartzen duguna, gorputzeko atal guztiek ikasten dugu, baina nola genitala gainetik edo igual ez dugu sobera aipatzen ere, ez? Edo, erten dugu parte intimoak, edo, patzen dizkiogu bertze izenak. Ez dut erten ongi edo gaizki dagoen. Baina bai igual izendatze honek laguntzen alduela pixke bat beren gorputzan parte sentitzea, ez, gorputz osoan parte sentitzea, eta ez zati, berezi edo arrotz, seguntan nola bizi duzun bezala, ez? Gutxi batzuk aluen kasuen aipatzen dugu adibidez izendatzen dugu edo vagina, edo klitoria, ez? Direre bai, igual ez dakigulako arrasa ongiren nola azaldu, ez? Edo igual, badugulako, horten dugu, eske ez dakit behar duten jakin, hori ere kuestionatzeko, ez? Baina izendatzen dugu momentu badakigu existitzen direla, eta badakigu gure parte direla. Orduan, hortik nola, tiraka gaten algaren bertze hildo batzutatik, ez? Bai, eta lehen aipatu duzun adibide horretan, ez? Ezukitu hori, mezu hori transmititzen baldin badugu, ezukitu hori zer? Edo zeri egiten dio referentzia, ez? Eta batzuetan, esan bar dugu, ezukitu, zakia, ezukitu, alua, edo bai, edo baina hori, esatu duzun hori importantea da nik uste izendatzea, ez? Importantea dela, ze batzuetan, ezukitu hori, zer da hori? Ukondoa, besoa, aurrek batzuetan ere ez dakite zeri egiten ari diogun referentzia, ez? Eta jarriko dut adibide bat, eta demagun gure aurra, gure, ez dakit, gure iloba, ez? Haur txiki behar dago sofan gustora, eta ari da, ez dakit, izozki bat diaten, zapatili gabe, sofan, edo ez barkatu zapatilekin, eta ari da, nola baitere izozkia jaten duen bitartean, bere genitalak ikutzen, ez? Eta ara non, heldu bat sartzen da, ikusten du ez dena, eta esaten dio, baina ez egin hori. Edo ez egin hau hemen, edo segi zure gelara hori egiteko. Eta aurrak batzuetan ez daki den genitalak ukitzen ari delako, izozkia sofan jaten ari delako, edo sofan, ez, oinetakoekin ezin gaitezkelako ibili, ez? Orduan, batzuetan ere, eta, ez gara, ez, adituak eziketan, eta, esan nahi dut, ez dugula eziketako ardatz batzuk ez ditugu emango, ez? Baina, nola ez behar ditugun aurrak, ez? Baina batzuetan, besterik gabe gako hori ez dakigulako batzuetan, edo aurrek ez dakite zeri egiten diote referentzia, ez? Eta batzuetan azaltzea, guretzat ere heldu bezala agian, ez? Deseroso izan daitekela egora hau, edo zerbait intimoa delako, edo dena delakoa, ez? Orduan, batzuetan, bai zehaztea nik uste lagungarria dela, ez?
eta igual pausak matea, ez? Baina hortako, egia da, bueno, behar dugula kontzientzia gehiago izan, baina unitzetan uste dugu ere aurrei hartzen dugu, bai, erantzun martzeke dena. Karo, guraso izaten ere ikasten da, erran nahi dut, ez? Osa, bueno, horre sortu behar da kuriosidade bat, edo aurra behatu, eta erran, ostras, uste dut, hau interesatzen zaiola, eta aurra galditzen dute haunitz. Orden, erratea guk referente bezala, ez bakari guraso bezala, referente bezala, zerbait, ez dakigula nola azaldu, ez? Osa, erantzun bat matea, baina ez hainbertze eduki bat azaltzeko, bueno, gainera ikusko dugu segurazki bertze saio batean, ez? Baina iduritzen zaigu ez, lehitu behar dugu kriston liburu emateko azalpen bat, eta gehiago da, aurrak ez uztea galdetzetik, ez? Eta pixke bat, bueno, orientatu, ez zer, sofan zer ez? Iuen batura, bat bertzea, edo pixke bat nolabait, gatea, bueno, oinarri iragaten edo, bueno, zehazten, ez? Pixket, eta gero, zuger aipatu duzun adibideen, ez? Hartzen dut ze adibide interesantia iduritzen zait. Olako gora baten aintzinen, izitzen gara unitzetan, ez? Eta hartzen dugu, ostras, ez? Kusi dut hau edo, bale, eta legitimatu behar dire sentimentuek ere bai, ez? Baina gehiago da, hau beti solasten dugu ere bai itzalietan, zer pastan zain neri hau kusten dutenean, ez? Batez ere, guk sexualitatean edo sexuaren inguruan dugun ideiak ez direlako aurretan dugun ideiak. Ez? Haunitzetan uste dugu, bai, eske ikusten dute, ez dakit, first date, eta entzuten dute, eta ez, badakite, edo gero solasten dute zarragaukoekin. Baina haunitzetan ez dakigu, ez, badakigu hitz hau, dagoela sexualitateakin zer ikusi den zerbait. Bueno, nik botatzen dut, baina ez dakit zer den. Bai, eta heldu bezala, ez, guraso tailerretan eta aipatzen dugu batzuetan, ez, guraso bezala, ez, galdetzen digula zer den, ez dakit, genero no binario, edo galdetzen digula zer den sexu orala, edo lako zerbait, ez, agian guretzat oso arrotza izan daiteke hori, ez, edo, bai, bueno, ez dakit, hainbat galdera egiten aldituzte, baina gu ere hor nola erantzuneren, ez dakit, eskubide osoa dugu, guretzat erosoa den momentu bat hartzeko, agian urduri jartzen baldin banaiz, agian jo dezaket liburu baten gana, edo jo dezaket, venga, begiratuko dugu interneten ea zer agertzen den hemen, ez? Osa, esan nahi dut, gure estrategiak ere heldu bezala zeintzuk izan daitezke, ere importantea da, ez? Eta, bueno, beste saio bat, ez? Egingo dugu, pizka bat, sexu hezkuntza lantzeko, etxean nola izan daiteken sexu hezkuntza hori, ez? Orduan, gaur ez naiz asko edo ez gara, ez? Hontan asko ez dugu asko sakonduko, esan nahi dut, eta, bueno, nola baitere, bai, hildo beretik jarraitzeko ez, aurrek ere haien esplorazioan, eta ez esplorazio bakarrik, badituzte harremanak, ez? Eta batzuetan bikote harremanak, bai. Batzuetan ez, 3 urteko gelan ohikoa da, 3 urteko gelan edo 4 urteko gelan edo demagun herrian, ez, ibiltzen diren lagun kuadrilla horretan, ohikoa da batzuetan bikoteak egotea. Eta 4 urtekin, eta nola esatuzu, 4 urtekin bikote dira, bueno, 4 urteko bikote bat da, edo ez, elkarren artean gauzak elkarrekin egitea gustatzen zaie, edo musio ematen dute, edo eskutik hartzen dira, ez? Eta batzuetan, berriz ere, helduei ez, alarma pizten zaigu, baina, bueno, imitatzen ari dira, ez? Nork ez du jolastu, ez, aita edo ama izatera momenturen batean, eta horrelako rolak ez, errepikatzera, eta, bueno, esan nahi dut, eta desira ere aurrek ere badituzte, ez, desirak badituzte, eta hor ere, norekin elkartzen diren patioan, ez, jolasten, edo plazan, edo kalean, hor ere, desira kontuak direla esango nuke, ez, eta batzuetan, helduok ulertzen dugun, desira ulertzen dugun bezala? Ez, baina badituzte haien erakarpenak, badituzte haien gogoak, ez, orduan horrek ere, bueno, eta musuak ematea, eta lastanak ematea, batzuetan normala da. Horrek esan nahi du haur guztiak egitu duela? Ez, baina, bueno, nola baitere, bueno, bizitza honetako, ez, edo etorkizunean baliagarriak egingo zaizkien tresnak eskuratzen ari dira, esperientziatik. Eta, hau da beste bat, ez? Beste adibide garbi bat. Ze justuki da, etapa bat, egaren agorputza esploratzen eta harremantzen, ez? Hasten garenean aurreskolara gaten edo, bueno, hasi gara harremantzen eta orden batu referente batzuk nola harremantzen diren, eta horiek, aigara saiatzen, ez? Praktikan patzen, ala bai.
duzunetako, azpimarratzen du berriz, puntu super importante bat, arras garrantzitsu niretako, maigainan patzea aurren gustu eta desirak. Ez badugu maigainan, ez badugu balioztatzen horiek, ez garai balioztatzen ere bai, alderdi, normalean gustu eta desira hauek maten dakute pixket beldurre, ez? Zer dugu, ama, zer desiratzen du edo ez, beldurtzen hau honek, baina ez badugu mai gainean patzen gustu eta desirak ere ez dugu, edo aurrak ez du jakingo badola aukera gustu eta desira modu positibo batean bizitzeko, ez? Eta erran duzuna, nire gustuak eta nire desirak ez badire inoiz balioztatu, inork ez badaztea balioztatu, gerora zail, ikusi behar dute, zailingo zait, jakitea zer nahi duten, jakitea, bueno, pues igual erau gero kontatzen aldugu, nera bezaroan, ez? Igual gehiago uzten garela taldeakin pixketez, pertenentzia horrekin mugitzen garela. Baina zaintzen bagaituzte zentzu hontan ere, eta estimatua balin bagara, balore horiek aigara bertzei harreman hauetan transmititzen, ez? Eta nire gustu eta desira jakiten zein diren, baiezkoak eta ezezkoak ere argiago hasiko naiz nolabait, ez? Nahi dut, ez dut nahi, hasiko naiz ere gehiago bi alderdi horietan mugitzen. Osea, beldurra ematen dakuna da, bueno, aurrek nolabait, inozentzia hortatik, beren buruei mina egitea, ez? Baina, bueno, azten gara mantxo-mantxo, eta gu inguruan egun, eta gu gara bide lagun, erran nahi dute, referentzia ezberdinak bide lagun gara. Orden, nola laguntzen aliogun, pixkenaka ere egitea, baiezko eta ezezko horiek, horre lagundu behar dio. Bai, bera harremanetan. Eta niri gero, egia da, hau, eta ikusi dugu haunitzetan, iten zait, haurtzaroa etapa bat arron ilusioz betekoa, bezala, ez? Adibidez, solasten dugunean, ez? Ezaugarri femenino eta maskulinoak, ez? Eta hauek barneratzen dute nahiko, igual, harritzen aldire, ez? Ez normatibo edo normatibitatetik atratzen garenean, baina ulertzen dute arras ongi. Ez, beraien gorputzak ere desberdina direla, baina batuzte lantzekotasunak, edo adibidez, transexualitateak edo transexualitate egoerak ulertzeko gaitasuna da zoragarri orokorrean. Ez, ulertzen dutelako, pues bueno, berdinen artean nahi direlako ere bai harremantzen eta, ez, ulertzen dutelako Iker neska dela, ez? Eta hala dela, orden. Eta posible dela, ez? Eta hori da aukera hori ematea, ez? Haiek posible ikustea hori da zoragarria, ez? Eta haiek ere dituzten fantasiak, nahiak, aurren munduan dena posible da. Orduan sexualitatean ere dena posible da. Eta nik esango nuke agian ikasteko dugula zerbait, ez? Haurtzarotik eta txikietatik, helduek ere zerbait ikasi behar dugu, ez? Gero ez dakit zer demontre gertatzen zaigun, baina hori, ez? Nola baitere eraldatzen doa eta galtzen dugu denok aurrak izan ginen, ez, momentu batean, orduan, galtzen dugu, ez, inozentzia hori edo dena posible dela hori, orduan, nik uste mezua hori izan barko litzatekeela, ez, batzuetan, nahiz eta heldu begirada izan, nola baitere aurrek zer ematen diguten guri, ez, ze azkenen aldian, aipatzen zuen, duela gutxi Nafarroko gobernuak hezkuntza departamentuan antolatu zituzten eskola eta laguntza programan jardunaldi batzuetan, eta bertan egon zen Emaizeko sexologa den Maiderrek aipatzen zuen, ez? Nola baitere nola aipatzen zuen, adulterismo honetan, ez, ematen du, helduok dugula beti, ez, irakasteko zerbait, eta dena dela, ez, helduen begiradatik, aurre gutxiago direla, ez, orduan zentzu horretan, nik uste bide txarretik goazela, ez, bide horretan baldin gaude, ez, non heldua da importantena, aurra bigarren mailako izaki bat da, ez, orduan, bueno, nola baitere, ez, sexualitatearekin lotuta, begirada hori, ez, zabaltzea, bai, uste dut garrantzitsua dela, ez, ze batzuetan, heldu begirada asko, ez, murrizten ditu gauzak eta sexualitatea hain zabala eta hain den honetan, nik uste ikuspegia gero eta zabalagoa egin barko genukela, ezta? Edo zabaltzea behintzat, ez? Bai, eta heldu bezala guk ere gure biografietatik mugitzen garela, ez? Orduan, guk ere gure kontzeptu etikoiek ikasi gintuen, ez? Edo moraloi, edo ongia eta gaizkia, guk ikasi gintuen, eta kartzen dugu hoi gurekin. Orduan, nola ere, nire biografiatik hain naizen nolabait erakutsi nahian, ez, gaztei, aurrei, eta hoi, adultocentrismo, ez dakit nola deitzen den, hoi badugula, ere bai, gaur egun, eta hoi, nik ere animatzen dut haunitz,
txikiek entzutera, txikiekin ikestera, ez? Eta beraien errealitateak, beraien biografia ez delako gure biografia, eta ez delako izango inoiz gure biografia, ez? Ordan nik pastu izan aldut, edo pasten aldut, horitzapenetan igual, ez? Gaizki, nera bezaroan edo haurtzaroan zerbaitengatik, baina, eta igual beldur horietatik naiz, nolabait txikiei ongi nahian, baina igual ez naiz aiuzten bertze bide batzuk esploratzen, ez? Igual ez naiz aiuzten jaberak nola pentsatzen duen, jaberak ze esperientzia bizituen bere biografian. Ze 4 urte izan ere, 4 urteko biografia bat du, ere, ez? Bai, eta heldu bezala ere, agian, egia da, sexualitateari buruz hitz egitea hor batekin, batzuetan erronka bat izan daiteke, zaila izan daiteke, baina nik uste aukera bat dela, eta aukera denean nolabait ere zirrikitu txikia bada ere, sartu gaitezkela, gure aurrekin sexualitateari buruz hitz egitera, hori bai, bere edo haien, mailean, eta adibidez, eskoletan, sexuzkuntza egiten dugunean, eta horrelako, igual, erasoren bat, egon denean eskolan, eta saiatzen gara, eta nik uste ideia polita dela, aurrei haien gorputza eta haien sexualitatea altxor bat izango balitz bezala, altxorraren metafora, eta gainera aurrek altxor bat ze ongi zaintzen duten, eta badakite, zerbait sekretua dela, zerbait gorde behar dela, zerbait baliotsua dela, Eta, nolabait ere piraten pelikulak ikusi dituztelako, edo ipuinak, baina ulertzen dute primeran metafora hau, eta nik uste hortik, joan bar garela, altxor badela, haien gorputza, haien intimitatea, haien desirak, haien sexualitatea gorputza dena, batzen duen kontzeptu hori altxor bat dela, eta altxorra denean ongi zaindu behar dugu, agian ongi garbitu behar dugu, agian batzuetan ez dugu altxorra edo nori erakusten, osasen nahi dut, hemen dago gure altxorra eta beti dago, nolabait ere hor mugitu gaitezkela, eta nik uste ideia hau interesantea dela bai aurrekin, eta noski gurasoek ere edo helduok barneratzen baldin badugu gu ere altxor bat garela, importantea da nik uste hau. Eta aztepo egite, gero, tortzen zait, altxorran ideia nola egin behar den, erein barreko idea, iruditzen zaiz zoragarria. Baina aldi berean ze kontradiktorioa garen, nahi dugu altxor bezala gure gorputza, gure nahia, gure eta gero bapatean, hau ez da kritika bezala, baina bai pastu zaigule denei, eman besarkada bat ize bai, venga, eta aurrek igual eta venga bai, osa nola, heldu ikuspuntu batetik, errespetuzko, musu bat, besarkada bat, eta aurrek igual erraten duenean ez, horrere ez dela zerbait txarra idena egiten aurre baizik eta idela erten ez duela nahi zerbaiten gatik, orden, nola bi nik aurrorek itian nahi duena, eta nahi dutena, eta aurrak berak nahi duena, bere altxorrarekinin, batzutan gelitzen dela hor, kontradizitzen dela, zer egin behar da egoera hauetan? Ez dakigu ere ez dago erantzun konkreto bat, baina bai igual behatu nola mezu bat matemali dugu eta ekintzak desberdina baldin badiren, aurrak ere ulertuko du, ulertzen alduena. Eta hor musuarekin oso tipikoa da gainera, igual helduentzat pertsona ezagun bada, baina aurrarentzat ez da ezaguna. Eta agian zaharragoa da, eta gainean aurrei galdetzen didanean, eskolan. Eta ze bazen nuian musu eman nahi, horrelako jolasekin, jolasten dugulako batzuetan, eta haien erantzunak dira oso garbiak, eta dira, pikatzen zuen, edo gaizki usaintzen zuen, edo nik ez dut ezagutzen zeba mango diot musu bat, orduan, nola baitere, jokaera horiek ere, guk ere, errespetatzen baldin baitugu, eta ez baditugu behartzen, ari gara aurroiei ere esaten, baliotsuak direla, haien ezetzak ere errespetatzen direla, eta zentzu horretan, hoiek ere, ezetz hoiek ere etorkizunean ere baliogarriak izango zaizki, eta zergatik, hain zuzen ere, nik ezetza esaten baldin badut eta errespetatzen baldin badidate, importantea delako ezetz esatea, Baina aldiz, nik ezetz esaten baldin badut, baina ere musu bat eman behar diot honi, nik igual,
ez txiki bezala edo gazte bezala, ari naiz hori ikasten, orduan nire setzak ez dira errespetatuko, ez? Eta orduan ikuste hau nolabait ere, bueno, garrantzitsua izan daiteke, ez? Ezitzerako orduan aurrekin ere ditugun jokabideak, eta batez ere hausnartzea, inoiz ez dugu, ez? Dena perfecto egingo, egiten dugu aldugun guztia eta hobe, ez? Baina, bueno, nolabait ere, bueno, gako hori edo buruan izatea edo presente izatea nik uste importantea dela. Eta igual, pizket ere, bueno, estengateko edo, honekin ez du gara nahi dena baietz dela, ez? Utzi behar dugula aurra ere, benga, denare bera nahi duen bezala, berak esploratzea, bera bide lagun. Osa, aurrak, eta berriz bueltatuko naiz hasierara da, erreferenteak behartu, eta gero ez da erreferentea eta referentzia anitzagoak izanen du aukera gehiago, beraniztasun hortan ulertzen, garatzen, ez? Baina ere honekin ez du gara nahi dena bai, osa, sexualitatean dena bai. Justuki galdetzen dute behar dutelako nolabait, bueno, orientazio bat, ez? Behar dutelako, aurkitzen nahi direlako, eta referentea garenek gure hitza kontuan hartzen dutelako, ez? Bai. Orden, pues bueno, zeinen importantea den ere bai, bueno, ez dela dena bai. Hori da, hori da. Eta batez ere, eta honekin ere bukatzen dut, autokritika hori egitea, ez, guraso bezala, baina ere aur bezala, ez, eta batzuetan aurrek ere okertzen dira, aurrek ere hankasartzen dute, helduok bezala ere, ez, orduan horrekin ere, azken finean nik uste, ez, eta nik uste, behintzat nire aldetik, ez, islatu nahi dudan ideia, da, autoestiman ere ezitzen baldin baditugu, eta ez dakit, haiek, maitatuak sentitzen baldin badira, erraz jakingo dute maitatzen, ez? Baina batzuetan hau ez da ideia, eta badakit ez, aia dela, baina ez da hain erraz, eta batzuetan, bueno, igual ez dira ongi maitatuak sentitu, edo haien maitasuna ere modu batekoa izan da, orduan gero, etorkizuneko haien maitasun, ez, edo harreman horietan, seguraski haurtzaroan bizitako horren isla izango da, ez? Eta horregatik hain zuzen ere, nolabait ere, maitatu behar ditugu, zaindu behar ditugu, babestu behar ditugu, ez? Oso esan nahi dut modu polit batean eta atseginean maitatu, ze bain zuzen ere hori esaten duguna, ez? Maitatzen ez delako, ez dakit nola esan, ez dugu ikasten bakarrik maitatu sentitu garen sentsazio horrekin baizik, eta maitatu ez gaituzten sentsazioekin ere bai, ez? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.